Loiura llegatzen diren turistek hauxe izango da ikusiko duten lehenetariko bat. Turismo, bulego teknologikoa da, honelakorik lehena Espainian. Zazpi pantaila handi ditu, hauetan Euskadiko imaginak proiektatuko dira. Hauetan ere, Euskadin garatuko diren ekitaldiak sustatzeko aprobetzatuko da. Turismo bulego honetan, arreta emango digun pertsonala badago ere turistek bere kontsultak eta zalantzak bere kabuz argitu ahal izango dituzte pantaila hauen bidez. Esate beterako, Donostiara autobusez nola heldu, edota beste leku askotara. Zenbait hizkuntzetan daude eta entzuteko zailtasunen badituzten entzat ere prestatuta daude. Hauetan ere beste informazio erabilgarria aurki ditzakegu. Eta gure kultura, gure paisaia edo txangoei buruzkoa ez da faltatuko. Loiu aireportuko bulegonek beste aukera bat ematen du. Gure smartphoneen bidez informazio osoa gurekin eraman dezakegu. Ikusten duzuenez, oso erraz.